Oiarrak hemen gatoz, non da azkarate, taldeti bota genun, etzon balio bate. Asierrek daki mila, doinuta errima, finalerako asmoz gure sustraiko lina. Xabier debutariai, jartzaitezte beira, bera ezote degu itxasoko silbeira. Ta gorkaren bertsoek txinpartatasua, berriz txapelketetan degu jon sarasua. Gure izenak hor dabiltza ahozao, eran baidegu makina basagardota kolakao, kolakao, denakao. Bineskatxa hartuta hor dator zoropo, ziur lehenengo bertxotik eingo duela poto. Edurne da berandu fitxatu dutena, urte guztian bertxori kantatu ez duena. Ta Maialen omen da taldeko izarra, txori asko buruan ta bertxotan kaskarra. Gure izenak hor dabiltza ahozao, edan baidegu makina bat sagardota kolakao, kolakao, indalao. Gabiriatik dator murua segundo, gaur bezelako egurrik ez du jaso egundo. Gaurkon ez deu egingo merienda ustela, ezkioko sagardoa gabiriko pastela. Oierre garai baten bazeukan sasoia, ia formaldu zaigu gabiriko playboya. Gure izenak hor dabiltza ahozao, edan baitegu makina bat sagardota kolakao, kolakao, txao, txao.